Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jaun zuekin, senideok, aitor ditzagun, humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, Erkigula jaiko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoinuz. Hoi jaiko, liburu santuekiko maitasun gozoa eta bizia eman zenion Jeronimo presbitero santuari. Egizu zure herriak izan dezala gero eta gehiago zure hitza janari. Eta aurki dezala hitz horretan biziaren iturria. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko terrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Joven liburutik. Egun batez, jainkoaren aingeruak jaunaren aurrera etorri ziren, eta zen Satanas ere haien artean. Jaunak esan zion Satanasi, nondik zatoz? Satanasek erantzun, lurretik, aruntzonuntz, bazterrez bazter ibiltzetik. Jaunak berriro, ikusi alduzu jo nere zerbitzaria. Ez du lurrean berdinik, gizon, zintzoa eta zuzena. Jainkoaren beldurra duena eta gaizkitik ihes egiten duena. Eta Satanasek, ez ote du jobek arrazoirik aski, jainkoaren beldur izateko. Ez ote diozu, esi bat ezarri inguruan, bere etxearen eta lurraldearen inguruan. Haren lan guztiak bedeinkatu dituzu, haren hartaldez beterik dago herrialdea. Baina luzatu eskua eta ukituaren ondasunak, baietz zu aurrez madarikatu. Eta jaunak Satanasi. Ara zure esku dituzu, haren ondasun guztiak, ez ordea ukitu, bera zure eskuz. Eta atera zen Satanas jaunaren aurretik. Halako batean, joven seme alabak, anaia zaharrenaren etxean jaten eta edaten ari zirela, joan zen mezulari bat joven gana eta esan zion. Zure hiriak goldean ari ziren eta zure astoak larrean. Behien ondoan, bat-batean, sabatarrak gainera jausi eta eraman egin dituzten. Zure morroiak berriz ezpatazil. Nik bakarrik ihes egin dut berria zuri ekartzeko. Hizketan ari zela oraindik beste bat etorri zen eta esan zion, tximista bat erori da zerutik. Erre eta irentsi egin ditu zure ardiak eta hartzaiak. Nik bakarrik ihes egin dut berria zuri ekartzeko. Mintzatzen ari zera oraindik beste bat etorri zen eta esan zion, kaldearrak 3 saietan zure gameluetara jausi eta eraman egin dituzte. Zure morroiak berriz ezpatazil. Nik bakarrik ihes egin dut berria zuri ekartzeko. Oraindik mintzatzen ari zela beste bat etorri zen eta esan zion, zure seme alabak jaten eta edaten ari ziren anaia zaharrenaren etxean. Eta horra, haize zakar bat atera du basamortutik, etxearen 4 ertzak jo ditu, etxea erori eta gazte horien gainera, eta hil egin dira. Nik bakarrik ihes egin dut berria zuri ekartzeko. Orduan, zutitu zen jo, urratu zituen soinekoak eta buruko ilea moztu. Gero, bota zuen bere burua lurrera, eta auspez onera esan zuen. Larru hutsik atera nintzen amaren sabeletik, eta larru hutsik naiz ara itzuliko. Jaunak eman dit, jaunak kendu, bereinkatua jaunaren izena. Ez behar guztiontan, ez zuen pekaturik egin jobek, eta buru gabekeriarik esan ere jainkoaren kontra. Jaunak esana. Erantzun salmoa, entzun ezazu nere hitza. Entzun jauna nere auzi bidezkoa, adi ezazu nere dea darrotsa.
Hartu berarriz nire harrena, gezur gabeko hauena. Jauna zuekin Jesu Kriston Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, eztabaidan ari ziren ikasleak, zein ote zen handiena beren artean. Jesusek haien bihotzeko gogoetak ikusirik haurtxo bat hartu eta bere ondoan ipini zuen eta esan zien, haurtxo hau ere izenean hartzen duenak, ni hartzen hau, eta ni hartzen hauenak, ni bidali hauena hartzen du. Beraz, zuen artean txikiena dena, hori da handiena. Joan honela mintzatu zitzaion, maixo, zure izenean deaburroak botatzen zituen bat ikusi dugu, eta guk galerazi egin nahi izan diogu ezpaitabil gurekin. Baina Jesusek esan zion, ez galarazi, zuen aurka ez dagoena, zuen alde dago. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak San Jeronimoren eguna ospatzen du. San Jeronimo dugu Eliz gurasoetako bat. Da, badaude zenbait, lehenengo mendeetan bizitu zirenak, da, Jesusen gandik gertu denboran. Baita ere espazioan, urrutiegi, baino denboran batez ere Jesusen gandik gertu. Pentsatu behar dugu, gertakizun bat oso urruti ez dagoenean, jendea ezagutu dezakegu, hua bizitu zutenak, edota bizitutakoa, jentzundakoa aiatzen zaigu. 19. mendeko konturen bat, 20. mende hasierakon bat, aiatu izan zaizkigu horakoak eta garai hartan ere ahoz baita ere gertatzen zen. Horregatik, lehenengo Eliz guraso hoiek Jesusengandik gertu xamar egotearekin denboran guretzako garrantzi handikoak dira. Bestaldetik ere, eskatzen da haien doktrina izatea zuzena eta baita ere nolabait ere goraipagarria. Eta azkenik ere eskatzen da santuak izatea, Eliz guraso bezala konsideratu ahal izateko. Santuak ez du esan nahi, perfektuak, baina bai halako santutasun hori, edo Elizak santu bezala konsideratzea. Eta horien artean dugu bat Jeronimo, gaur ospatzen ari gerana. Bera, hain zuzen ere, berak egin zuen gauzarik aipagarriena izan duzan Bibliarekiko eduki zuen maitasuna. Jainkoaren hitza ezagutu eta maitatu zuen bihotzetik. Eta gainera, aita santuk hala eskatuta Biblia itzuli zuen latinera. Pentsatu behar dugu, gure garaian, dauzkagun baliabideekin ere, edozein eskatuko baliote Biblia osoa hizkuntz batera itzultzea izugarrizko lana da. Gaur egungo ordenadorekin eta gaur egun ditugun baliabide moderno guztiekin ere izugarrizko lana da. Baita ere, pentsa, bere garaian, imprentari gabe, libururik gabe, pergamino txar batzukin, zer nolako lanak egingo zituen Jeronimok. Argi txarrakin, tinta ez dakit nondik sortuta, izugarrizko lanak egin zituen Jeronimok meritu izugarria izan duzuen hortan, bihotzetik egindako lan hortan. Biblia, dakizuenez, bi hizkuntzetan dago batez ere idatzia originalki, edo gure gana aiatu diren originalak. Alde batetik hebreoa eta bestetik grekera edo griegoa. Itun berria ia dena dago griegoz, badaude zenbait esaldi arameoz, eta itun zaharra hebreoz gehiena baino zenbait liburu ere griegoz daude. Eta horietatik itzuli zituen latinera. Bere ama hizkuntza berez latina zen, berak hobekiena ezagutzen zuena latina zen, baino griegoa ere oso ongi zekien, pentsatu behar dugu batez ere Erromatar Inperioko ekialdean griegoa baizen, halako esan genezake hizkuntz frankoa jendeak beren artean egiten zuena elkarren entenditzeko, bestearen hizkuntza ez egitenean gaur egun inglesarekin eta gertatzen den bezala. Horregatik pertsona kultuek eta jakiten zuten eta berak ongi zekien griegoa. Hebreoa ez zekien ongi, baino ikasten inalak egin zituen eta bizitzen egon duzen baita Belenen ere
hebreoa estudiatuz, hebreoa ikasiz. Pentsatu behar dugu, zer nolako meritua eduki zuen hori dena egiteko. Eta zer nolako mesedea hainbeste jenderentzako zaila baizen garai hartan itzulpen hori egitea, eta berari esker Jainkoaren hitza hainbeste eta hainbeste jendearengana aiatu ahal izan duzen latinez, batez ere Erromatar Inperioko mendebaldean latina baizan hizkuntz nagusia eta hizkuntz ofiziala. Eta San Jeronimori esker jende askok ezagutu ahal izan zuen latina. Trentoko kontzilioak, askozaz ere beranduago, 16. mendean, Trentoko kontzilioak Jeronimoren bertsioa, eta deitzen zaio Vulgata, nolabait ere kanonizatu zuen. Hoi itzulpen ofizial bezala ametituz. Hau da, berez Biblia originala daukagu, eta latinezko ofiziala bezala jarri zuen Trentoko kontzilioak San Jeronimok egindako lana. Horrek ere, ulertzera ematen digu, ez zela bakarra lan handia izan, baizik eta baita ere kalitatezko lana egin zuen, bere garai hartan Jeronimok. Gogoraz, ez zan bere lan bakarra izan du, Jeronimok beste gauza asko ere egin zituen, gaur egun horregatik itzultzaileen zaindari bezala konsideratzen da, eta baita ere garrantzi handia dauka liburu santuak Biblia eta aztertzen dutenen artean. Garrantzi handiko pertsonaia dugu Jeronimo. Bera baita ere, normalen ikusten begurarik erretablo dezentetan eta agertzen da, guraso importanteen artean, San Agustin edo San Gregorio edo olakoen artean, arki dezakegu behin baino gehiagotan San Jeronimo. Batzutan, irudikatzen da, kardenalez jantzita bezala. Kardenalen kapelua edo birretea edo askotan eukitzen du. Eta bestetan penitente bezala agertzen zaigu. Bere oso bizimodu austero eraman zuen eta oso penitentzi gogorrak egin zituen. Askotan agertzen da, harri batekin bere burua nolabait ere zaurituz. Modu hortan bere esan genezake penitentzi gogor horiek eta irudikatzen dira. Bera santu guztik bezala, bere defektuak ere bazituen eta nonbait ere zuharizko genio txarra zuen Jeronimok. Eta horregatik ere gero penitentziak egiten zituen bere genio hori, nolabait ere menderatzen saiatzeko. Oso genio txarra zuen eta batekin baino gehiagokin asarretu eta baita ere baditu gutun sutsuak. Beste bere zea defendatuz eta beste baino gero aldi berean ere damutzen zen eta penitentzia egiten zuen horregatik. Gaur egun, santu bezala, bera ospatzen ari gara, eta eskatzen diogu batez ere eman dezaigula Jainkoaren hitzarekiko maitasuna. Eta gero eta gehiago ezagutzeko borondatea. Jainkoaren hitza hemen Eukaristian entzuten dugu, baina hortaz aparte ere irakurtzea, hausnartzea, ezagutzea, gauza, edarra eta oso mesedegarria dugu. Biblian agertzen den ejemplua, urak lurrari mesede egiten dion bezala, Jainkoaren hitzak mesede egiten dio sinistunaren arimari. Hoxe eskatzen digu Jeronimori eman dezaigula Jainkoaren hitza ezagutzeko eta maitatzeko borondate handi bat. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan Biblia aztertzen duten guztien alde. Eska dezaiogun jaunari. Kontutan hartuko ditugu gure hildakoak, gaurko meza santuan bereziki, Largo Arraras familiko hildakoak, Zestau Zubitur familikoak eta Juan Jose eta Andres Zestau jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Egizu jauna Jeronimo santua eredu degula, zure hitza hausnartu ondoren, gero eta gogo biziagoz presta gaitezela zuri opari salbagarria eskaintzeko Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak goiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, jangoiko al guzti du, beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itormen ederraz, indar berria ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna, zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu, eta jenotoizak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, oz betean kantari. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazura da santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Largo, Arraras familiko hildakoak, Zestau Zubitu familikoak eta Juan Jose, eta Andres Zestau. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukiz akizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita ahal guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zerua
jauna gaitz guztietatik emai guztu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk nintzen duzu munduko getatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk nintzen duzu munduko getatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk nintzen duzu munduko getatua, Hona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko bekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
dezagun otonuz. San Jeronimo egunean hartu dugun janari santuak piztu dezala jauna zure fededunen bihotzan. Irakaspen santuei harrera eskainiz, zer egin uler dezaten eta hura eginez betiko bizia eskuratu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. A ver, eso era el chocho. No me vayas a hacer. ¿Dónde vaya a dar? Ay. No.